Gure kulturan, ipuingintzako lehen maisu handitzat hartzen da eta antzerkiaren historiako egile oso garrantzitsutzat. Literatura errusiarra irauli zuen eta handik mundu osoko idazle askorengan eragin handia izan zuen eta izaten jarraitzen du. Badakizuen hor izan zen Anton Txehov. Idazteko artea hitz gutxirekin asko esatean datza. Anton Pavlovich Txekhov 1860an jaio zen Taganrog hirian, Errusia hegoaldean, eta 44 urte zituela hil zen Baden-Württembergen, gaur egungo Alemanian. Txekhoven aitak, jatorriz jopuen edo morroien seme zenak, bere buruaren eta familia osoaren askatasuna erostea lortu zuen. Janari denda bat ireki zuen, eta seme-alabak txiki-txikitatik jarri zituen bertan lanean. Gizon zorrotz eta fededuna izan omen zen. Txekhovek 14 urte zituela, aitaren janari dendak porrot egin eta zorretan itota geratu zen familia. Oso goiz egokitu zitzaion familia mantentzeko erantzunkizuna bere gain hartzea. Medikuntza ikasketak amaitu eta handik gutxira 24 urte baino ez zeuzkala tuberkulosiaren lehen zantzuak agertu zitzaizkion. Une horretatik aurrera, Txehov osasun ahuleko mediku idazle izan zen eta horrek guztiz baldintzatu zizkion, bai bizitza, baita literatura ibilbidea ere. Medikuntza da nire legezko emaztea, literatura berriz maitalea. Batekin aspertzen naizenean, bestearekin pasatzen dut gaua. Txekhoven literatura ibilbidea 3 etapatan sailkatu ohi da. Lehenengoa, 1880tik 1886rako epe emankorra da. Ipuin labur pila bat idatzi zuen tarte horretan, denak goitizenez sinatuak. Bigarren aroa 1886 eta 1893 artekoa da. Lanak bere izenarekin hasi zen sinatzen. Garai hontan, literaturari dagokionez heldutasunera jauzia eman zuela esan genezake. Urte hauetan ezagutu zuen benetako arrakasta. Literaturatik bizitzeko modua emango ziona. Ez berari bakarrik, familia guztiari. Baina orduan nor izan da, esan zuen Akiniebek pentsakor, buruan behin eta berriz, ezagun guztiak errepasatuz eta bere buruari bularrean kolpeak emanez. Nor izan ote da? Nor izan ote da? Galdetuko genioke geuk ere irakurleari. Baina aldi berean, osasun arazoek ez zioten bakerik eman. Bere bizitza eta osasuna guztiz baldintzatuko zituen bidaia bati ekin zion 1889an Nikolai anaiaren heriotzak eragindako krisi bortitzari aurre egiteko. Japoniarekin muga egiten duen Sakhalin uhartera joan zen. Garai hartan uharte hori munduko kartzelarik handiena zen, eta Txekhovek haraino iristeaz gain, bertako presoak hartatzen, haien bizi baldintzak aztertzen eta uharteko 8.000 biztanleen errolda bat osatzen jardun zuen. Sakhalinera joateak ez zion mesederik egin bere osasunari, bai ordea bere literaturari. Bertan ikusitakoak Txekhoven estiloa ondu zuen eta gaien sakontasunean eragin. Heldutasun horren ondorioz edo, Txekhovek kritika garbia egin zuen Tolstoik idatzitako zenbat lur behar du pertsona batek saiakeran aldarrikatutakoaren aurka. Zera dio pertsonaia batek Arakatz zuhaixka ipuinean. Esan ohi da gizakiak ez duela behar 2 metro lur baino gehiago. 2 metro behar bada aski izango da, ilotz batentzat, baina ez pertsona batentzat. Txekhovek garaiko gizartearen mosaiko guztiz zehatza osatu zuen. Hala ere, ez dirudi garaiko mugimendu iraultzaileetan gehiegi sinisten zuenik. Adibidez, 1882an 6. pabiloia idatzi zuenean, Leninek Siberian deportaturik zegoela, ura irakurri eta gau guztia loak hartu ezinik eman omen zuen. 6. pabiloia balizko eroetxe batean girotutako ipuina da, baina bere garaikideek berehala Errusiako realitatearen deskribapen moduan interpretatu zuten. 3. aldi bat ere bereizten da 1884an hasi eta 1904an hiltzen den artekoa. Batez ere antzerkigintzan murgildu zen aro honetan. Kaioa, osabania, 3 ahizpa eta gerezionduen baratzea bezalako antzeslanak idazten xahutu zituen geratzen zitzaizkion indarrak. Ordurako garbi baitzegoen tuberkulosia gaindiezina zela. Antzeslan horiek oraindik ere mundu osoko antzokietan ikus daitezke. Antzerkian arrakasta handia izan zuen, batez
ere elkarlanean aritu zelako Konstantin Stanislavski ezagunarekin, orduko Moskuko arte antzerkiko zuzendaria zen. Eta hark proposatzen zuen antzerki praktika berritzaileak ere erabili zituen. Gaur egun ere oso ezaguna da antzerkian Stanislavski metodoa. Gaixoa, osaba banian gaixoa. Negarrez ari zara. Zure bizitzak ez du alaitasunik ezagutu, baina itxaron osaba bania, itxaron. Atxeden hartuko dugu atxeden. Ipuinetan ez zuen moralizatzen Tolstoik bezala, eta ez zuen psikoanalizirik egiten Dostoievskik bezala. Bizitza zen bezala harrapatzen saiatzen zen, istorioek helburu eta nahi bat bete behar zutela adierazi zuen eta laburtasuna talentuaren aizpa zela aldarrikatu. Kendu istorioan premiazkoa ez den guztia. Antzerkiaren lehenengo ekitaldian horman fusil bat zintzilikatuta dagoela esaten baduzu, nahitaezkoa da bigarren edo hirugarren ekitaldian tiro bat botatzea. Erabiltzeko pentsatuta ez badago, ez du zertarakoan egon. Txehov umorearen maisutzat hartu izan da, baina ez erabat. Esan ohi da errusiar idazlerik alaiena eta aldi berean depresiboena dela. Txehoven estiloa umoretsua eta irakurterraza da, baina kosta egiten zaigu irribarretik barrera igarotzea. Umorez deskribatzen dituen egoerak sarritan ez direlako barregarriak, tristeak dira asko, itxaropenerako zirrikiturik uzten ez dutenak. Ipuinetan oso ohikoak dira janariari, medikuntzari, abereei eta beste hainbati egindako erreferentziak, baina elementu bat nabarmentzekotan etxea aipa genezake. Errusiako etxe bizitzen egoera beste gauza askoren metafora da. Bizi baldintzak, eskubideen urraketak, injustiziak, desberdintasun sozialak, funtzionarioen mundua, lanik egin gabe besteen kontura bizi diren lurjabe odol xurgatzaileak eta bar. Txehovengan arruntasunaren ederra topatuko dugu. Egunerokotasuna eder bihurtzen du. Ikusitakoa xehetasunez eta harretaz behatzeko eta kontatzeko modua irauliz. Era berean, pertsonaien bidez, Errusiako errealitateari buruzko iritzi zorrotzak eskaintzen ditu. Txehovek ipuinetan landutako deskribapen estiloa mantendu zuen antzezlanetan ere. Bereziki 1885 urteaz geroztik idatzitakoetan. Ez dira gutxi mundu honetan izaeraz bakartiak diren pertsonak. Txangurroen eta barraskiloen antzera, beren oskolean geratzeko ahaleginean dabiltzanak. 1888ko irailean Moskuko arte antzokian Kaioa antzezlan ezagunaren estenaratze baten entseguan parte hartu zuen. Bertan, Olga Niper aktorea ezagutu zuen, orduko antzezle ezagunenetakoa. Moskun ezkondu ziren elkarrekin 1901 hil baino 3 urte lehenago. Ezkontidek oso noizbehinka ikusten zuten elkar. Txehovek Krimean egon behar baitzuen osasun arrazoiengatik. Olgak Moskun antzesten jarraitzen zuen bitartean. Azken egunak hori bai elkarrekin egin zituzten. Txehov Errusiako eta munduko literaturaren klasikotzat hartzen bada, haren literaturak gaurkotasuna izaten jarraitzen duelako izan behar du hala beharrez. Haren ipuinak bukaera irekikoak izan ohi batez ere. Guk ere horrelaxe amaituko dugu Dama Txakurtxoduna izeneko ipuin ezaguneko amaiera irekiarekin. Eta bazirudien handik apur batera soluzioa aurkituko zela eta orduan bizitza berri eder bat hasiko zela. Eta biek argi zeukaten bukaera artean urrun zegoela eta korapilotsuena eta zaiena hasi besterik ez zela egin. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat. Mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.